Edafologisi zer dan, igual beraila dagoetat esplikaten itzaldi bat. Bale, 2008an Neiker Teknalia zentrune hasi izan biharrin. Eta, ikertzaile bizitzan zir, 10 aldizkare txikik, 10 artikulutik gora argitaratu juz, hainbat aldizkari zientifikotan. Eta, gaur egun bitezi doktorale zuzentzetxuz. Eta, 2016-txik, Sociedad Española de Ciencias del Sueloko kide bebara. Eta, guzti honetaz aparte, esan bire bebai, divulgazio inberoan bihartxupe eituzela, eta pasan ikasturtin egon zan Inspira STEAM proiektun barrun parte hartzen, lehen hezkuntzako eta DBH-ko ikasdiai bokazio zientifiko teknologiku sustatzen. Orduan, beste beraien mongotzat garbi eskerrik asko nahi eta nahi zirin hau. Eta horrez gain, txitpazenek una. Eta nire txitxe kordazarreneko makinistizan. Atzalde ondan noi eta eskertzko tortearen. Ondo entzutena? Vale. Boixe, eskerrik asko tortearen. Nazia horrete guztako leztake zientzaren giltzak elkartiai eskerrik asko emoti. Etxen duen biharra ezinbestekura lako. Eta gaur emoztelako aukeri neure bizitzin zati handi bat okupaten da bene gai bat zeuei esplikateko. Eduk proposatuztan inaue itzaldixago moti, neure buruai plantean etzazen bi erronka. Lehenengo kuzan, hilabanek mitxan esplikateko eta transmitiuteko zeuei lurtzoru zeuen bisikalitatien eta ongizatin ze garrantzirakarren. Eta bigarrena, ia gain mitxan esplikateko lurtzoruk mehatxatut erazela eta babes baten beharrarakarrela. Eta horretxen ingurun bizkat antolaturo ditzaldixe, eta alegin una zebai udaluniako pare bat adibide ekarten, udal batek zerreileiken plangintzan geure bisikalidade bermatzeko lurtzorune kudeaketan ingurun. Leonardo da Vinci. Ziurrenik Leonardo da Vinci danok ezagutuko zuen, artista, matematikari ero fizikari morun, baina ziurrenik itxik ezagutuko zuen, ezagutzen duen lehenengoko edafologu bebai berazanela. Edafologu berbi, barai graziasko inabela horre berbi horrek, eta edafologu dator edafos berbetik, edafos da grekeraz lurtzorua, eta logia hitzetik dala ikasketa edo zientzia. Beraz, edafologoa lurtzorua ikasten edo aztertzen duen zientzialaria da. Eta ezagutzen duen lehenengoko edafologu Leonardo da Vinci, eta beran zazotne izan ban, dela 5 urte baino gehiagoa, zeruko gorputzan mugimenduei ingurun gexagen ekistenela orduan gara isin, oinazpixan euken lurtzoruai baino. Eta gaur egonin egoeriz deine. Horretzeuekin ariketa bat etxe guztako leztak, Hauzi argazkixe behatu mesedez da, no? Eta hon altza esku, argazkixe ikusiaz batea, biztijun gatzuen hoi, buesaarena, ero kaminure. Igual dozta, buesaarena, ero kaminure, bixak. Bale, zeinek ikusirau, garizoru. Bale, maitere. Eta zeinek ikusirau, garixan azpixan da lurtzoru. Horretxezi 5 urte beratoa antzea baten gabiz, unibertzun dakauzen astrun eta gorputzan ingurun kexauarak hau geure oinaz pixan dakauen ingurun baino. Maizea txite lurtzoru garrantzitsu. Lurtzoruk hainbat zerbitzu ekosistemiko eskaintzen dozkuz geuri. Zerbitzu ekosistemiko bat da natur baliabide batek gizakixai eskaintzen dotzan zerbitzu. Eta lurtzoruk ikusten dozuenez hemen irudixan hainbeste gaztai portzinoi diferente rauke, eta izan leikez, elikagaixan ekoizpena, karbono ustute gixe, uran iragazketi, klimin erregulazinoi, izaki bizidunantzako habitata, botikak topateko baliabidi, aixi aldixe. Hainbat zerbitzu ekosistemiko eskaintzen da lurtzoru batek, ondo funtzionaten da benin, lurtzoru osasuntzu bat dakauenin. Gaur guztako leztake bizkat bi lantzi. Bat, elikagaixan ekoizpena,
eta 2 uran iragazketik. Konsumiten duen kalorixan 80% lurzorutik dator. Pentsa laur goxin zarmosa zuen eta zebaskaldu zuen. Ziurra isedanok jasuen gexena lurzorutik datorrela. Bai berdurak, zerealak, okelak, esnik, mantekilak, ise jaten duen guzti lurzorutik dator. Baina ez bakarrik elikagaixa. Erabiltzen duzen material gexenak, lurzorutik dator. Egurre, adibidez, beran hainbat erabileretan, eraikuntzarako, garraioako, papela etxeko, kortxu beste lurzoruk eskaintzen dauen beste naturbaliabide bat, isolamendurako, artilipe, ardixak lurzoru birdabe laniko izteko, eta hor agertzen dizen frutule hor guztik tintxak etxeko. Eta horrez gain, hainbat kotoi eta arixe, betidanik ezagutu zen, eunak diz, eta danak lurzoru diktatoz. Gaur egunin, beste egun barri batzuk sortzen aziriz, bizkosa, tenzel, liozel, horrek danak egurretik datozen eunak diz, eta etxea jut ezazenin, honestotxuet esango prakak bajateko, baina etxea jut ezazenin, ikusi zeuen erropak, ze materialeaz, ze euna zeinera zen, eta ziurna gexenon erropan euneko zati handi bat, nire alkondari gaur bizkosaz eta hau egurretik dator. Eta kartonaji, zebruna gexenok, harinak, azkanengoko egin, ero bi egin, olako karja bat jaso zuela etxin. Eta hori be, lurzurutik dator. Zen iraguzan, konsumiten duen guztin, euneko laroget eretxe lurzurutik datorren. Euneko batarator bakarrik itxosutik. Eta dauki azalera mugatu. Imagina nauzagarrau, lurra planetirela. Lurra planeti behatzen duguenin, lehenepoko gauz ikusten duguenara urdinerela. Ez dauke lurran kolori. Horrezen nire guazan. Lurra planetin. 160 ozeanuk itxosutile. Eta hemendik konsumiten duen guztin 100 ataten dugu. Hemendik laurdenetik, erdixeak, taz, kaskete polarretan, ero desertutan, eta orduan ez gai elikagaixak ekoizteko. Zortzirenan erdixeak, diz, lurtzorru, arritzuei, ero gatzixei, ero umelei, ero zikuei elikagaixak ekoizteko. Ez diz egokixak elikagaixak ekoizteko. Ta mendik erdixeak, da okupata, herrixak, poligono industrialak, zentro komertzialak, kaminu, autopistak, abiadura handiko trenak, aeroportu, infrastrukturak okupaten dabe hau dana. Orduan, lurra planetik irtitzen gazko 92 honetxean, azalaz, ekoiztu berdau elikagaixak lurra planetan bixigazten gizaki pustintzako. Gau bixigazenak eta etorkizunin bixiko gazenak. FAO da Nazio Batuan nekazaritza eta elikadurarako erakundi, FAOn arabera 2050 urteako 160 gexaua ekoiztu bikorou, hazkunde demografiku jarraitzen dan molun jarraitzen barau eta kontsumiten duen patroi mantentzen bat. Orduan, azaleri mugatu rauke eta ez da asko. Zerrei leiken udal batek horren aurren. Haude Gasteizeko udalan adibide bat. Gasteizeko udalak, 2019 ez da ikusten. 2019ko Masatzan 23ko ohar bat hau, eta Gasteizeko udalak pasan urtin neiker, geure ikerketa zentru kontrataban, beran herriko lurtzoru mapi etxeko. Horren lurtzoru mapin helburu zein zan, haude Gasteiz, gritzez ikusten duzuen guzti infrastrukturak okupatara, hormigonatara, horrek ez dau segule janaririk ekoiztuko. Baina gelditzen zan guztin nahi ben jakin ze gaitasun euken Gasteizen
bertako herritxarrantzako elikagaiak ekoizteko etorkizunea begira. Eta lurzoru bien ondoren, ikusten urdinez agertzen da zonalde guzti, nekazal lur onak zela. Tonen helburu zein Gasteizeko udalak nahi da benara, hau mapi hau, apon, hirigintza planin sartu, eta horrek nekazal lurrok babestu. Ez urbanizable isati inoiz, eta horrek ez infrastruktureta bilakatzi. Beste zerbitzu ekosistemiko nahi duten aipature, ure. Eraten duen ure bebai lurtzorutik dator. Lurra planetan dakauen ur guztitxik, askorala, 1/3 bakarrik geza, eta orduan guk erangeinkena. Baina hortik 1/3, ixe 1/30 polutan eta glaziarretan da. Horren nire guezan izoztuterala, orduan gutzat ez dela eskuragarri. Beste 1/50 lurraz pixan da. Eta orduan ez da errez eskuragarri. Egon leike, baina ez da errez eskuragarri. Eta orduan eskuragarriran ur errezena da 1/3 0,3 lurrazaleko urak. Eta bai Euskal Herrixan, mundu zati handi baten modun, lurrazaleko uretatik eraten dugu. Eraten duguen uran 180 baino gehiagoa lurrazaleko urera. Horrek zer suposatzen dago? Eurixe lurraldin etxen da bela. Eurixe lurraldin etxen da benein, eurixe lurtzururia jaten da, lurtzurutik filtraten da, eta hori filtratako ure errekan jasoten dugu. Erreketan, errekastutan, kokatzen dugu ur hartunik. Horretiz ur kokaleko batzuk, non hortik hartzen dugu ure, eta zuzenin odi batetik ure tratateko plan egiten duen, bertan potabilizazio tratamendu jasoten da, eta odi sistemi bitxartez geure txoko txurruta jaten da. Hemen eskumako mapan agertzen di erkidegoko giza kontsumorako ur hartunik. Horrek suposatzen da, punto bakotxak 50 pertsonai baino gehiagoa emotetza eraten. Eta beste punto askoraz, 50 pertsona baino gitxiagoa emotetzenak eraten, eta ez du txozenak ipini mapan. Ur hartune bat izan daike, hauxe. Hau berritxun da. Eta hau den, ikusten dozuenez, lauzon altzifrezko basolandaketa baten kokatutera ur hartune bat. Hemen, ezkerreko argazkizan ikuste zuen, Bizkaiko ur partzuerguk kudeatzen da den ur hartune bat ala, eta errekako ure jasoten da. Hementxe, hor batzen da, eta etxolatik zuzenin urteten da odixak ure tratateko planta. Haude adibide bat, baina ikusi zuen punto guztik, ez da polako leko baten kokatute, batzutaz altifresko lauzon landaketa baten, beste batzuk igonek ez pinari baten, beste batzuk pagaditan, nekazalurretan, larritan, lurzoru erabilera ezberdinetan kokakulturaz ur hartune ezberdinak. Eta lurzoru erabilerin arabera ur hartunin jasoten duen ure ez da kalidade berdineko. Ezkerreko bidoik nahi dau simula baso bat. Baso lurzoru batek, beran ezaugarri propi xukatxik, daukez horbel geruza potolo bat ukitzen dau, horre ukitzen dago horizont ezberdinetako horbela, eta gero, beran sakoneran ure filtraten juten da negin, sustrai sistema sakone ukitzen dabe bazuk, eta oso ondo egituratutera lurtzoru, horrek lortzen da benera ur hartunik oso kalidade handiko ure jasotin. Erdiko bidoik nahi simula kudeak eta intensibo bat eukileiken lurzoru bat, belardi bat, nekazalur bat, landaketa bat, eta horrek suposatzen da zer da, ez daukela hain lurtzoru egituratu. Eta euri ure jauzten da nin, eurixanin jarraz, hor lurtzoru partikulak solta etxen dizela, eta horrek sedimentuk urra hartune arte aiaten dizela. Eta jasoten duen ure ez dala olako garbixe. Eta hirugarren bidoik, nahi dau simula lurtzoru degradatu bat. Lurtzoru bat degradatutera nin, ez da beraen funtzioik beteteko gai. Ez da gai lurtzorutik ure ondo infiltrateko eta garbitzeko. Horrek suposatzen da, eurixetxen da nin, partikulak solta etxen dizela, eta horrek partikulok, lurtzoru partikulak, maldan bera ur hartune arte aiaten dizela, eta jasoten dugu ure bolakosi izan lehikela. Orduan, hau irudixau ikusitxe, begibiztak ure ur hartunin jasoten duen ure, ze kalitate kuranan arabera, horreien bikotzauen tratamientu gu gero txurrutan zigurtasunez ure erateko ez dara bardine.
Holako eskumako ur bat jasoten moro, horrei aplikabitzagoen prozeso bai fizikuk eta bai kimikuk, klorazinoi adibidez, asko handixauatik, ur hartu nin kalidade handiko ure jasoten duen baino. Eta klorazinoi oso efektibure tratamientu desinfekzioirako eta segurtasune mantentzeko, baina horrek sortzen da produktu asko osasuneko kaltegarriak izan leikez. Eta udal batek zerrei leike. Hau zaitu zuen. Hau artikutzara. Artikutzara goizuetan, Nafarrokun, iparraldin. Baina artikutzak emotetza eraten Donostialde guztiai. Artikutzak gaur egun ezagunera, beran uran kalidade onatxik eta dakarren baso ederratxik, dakarren pagadi ederratxik. Baina haude artikutza 20. mende hasieran. Artikutza 20. mende hasieran, zan Bizkaiko ero Gipuzkoako beste erozein loiko moro. Erdi Arotik eta 19. mende arte, Euskal Herrian Atlanti Herrixurialdin batez be, burdin industrixi oso potenti izan zen. Burdine eukiregu asko eta kalidade honeku, eta gaina portuk eguazen urrin Inglaterra bisaltzeko monun. Horrek zer suposatzen man, Erdi Arotik eta 19. mende arte, burdini ekoizten egon gazela. Horrek dauka mehatzagintza asko eta burdin olakin lotute ikatzabe bai. Ze 1 kilo burdin lortzeko, 2.500 kilo aritz pago eroarte birdou, ikatza etxeko tori burdinioi ekoizteko. Orduan, horren beste mendetan olako pasogintza intensibu eukitxe, aia ginean egoera batea 20. mendin nun isi pasoik ez geunkanela Euskal Herrian. Eta haude, artikutzako, behiandan argazkixera, artikutzako argazki bat 1927 urteku. Eta ikusten dozuenez, agertzen di soiunen asko. Hemen soiunira, hemen soiunira, hemen ez da basoik, basu agertzen dautzen aldi bakarrik amentxe eskumatakure horre egixea, errixe, artikutzako errixe agertzen da, honetanek nekazal lurrati. Baina horreaz bateak gertazan, Donosti, 20. mende hasieran, belepok gara esezanela, eta aristokrazia guzti udipasatea Donostire juten hasi zanela. Eta, kasualidadez, 1902ko uda baten, 40 pertsona Donostin hilein zein tifuse atrapata. Aztertzen hasi zinin, konturatu zin gure kutsatute guanela. Eta kutsatute iturrixe, ordungo agintariak oso arduratute guazen, ze, klaro, Donostiko herritarran ure ez zimen kutsatute duke. Baina ez tekixen zerrein. Tordun okurriuak gauza bakarra izan zen, artikutza 1909 urtin erosi eta itxitxi. Itxiturien benin, eimen azan, eguazen burdino lagur bertatik kanpo bata, ez ben gexa laga ikatzik etxen, eguan abeltzantza guztibe kanpo bata ben, tordun egin ben, itxi, zeurantzako oso garrantzitsu zen hori uroi, zaitzi eta bermatzi. 100 urte pasari, 1919 2019, 100 urte pasari, argazki xamatu urtziko da. Baina ikuste zuenez, lehen zoldute guazen leko guztik, da basoz ez talitxeraz. 100 urtin, ez eukieran presinioirik, eta ez eukieran ustiapenik, basu berreskuratzen jundea, basuaz batea lurtzoruk berreskuratzen jundi, horbela nintzen jundalako, eta horrek lurtzoruk lortura be gaur egunin, euren iragazte funtzinoi ondo etxi barriro. Gaur egunin artikutza juten baza, errekan ure hartu eta erabiltzen. Lortu ban udalak horien banin, kalidade eskaseko ur batetik, kalidade oneko ur batea aiatik, eta berak herritxarrantzako ure bermatzen. Baina zer da lurtzoru? Lurtzorure, lurra planeta estaltzeta ben, geruza fin eta emankorra. Lurra planeta dauke, gitxi gora bera, 6.000 kilometroko diametro bat, eta lurtzorure hori inguratzen da ben, metro bat, ero 2 metro sakon dakarren geruzi. Eta horretxei lurtzoru horrei esker, da bizitxi planetan. Beraz, lurtzorure auskorra, berreskuratzeko saia eta azalera mugatura karrena. Ondorixo ezaten da, natur baliabide ez berriztagarri xerala giza eskalan. Lurtzoru bat sortzeko 5 faktore formadoreraz
lehenengo gure arrixe. Bigarrenak klimik arrixean gainin eragiten azten danin, hoz, bero, euri, haize, txingor, arrokak azten di meteorizatzen, azten di apurtzen. Eta apurtzen juten dizen egin, arrakalak sortzen juten di. Hor arrakaletan, ure gelditzen da, eta azten di lehenengoko izaki bizidunak agertzen. Bakterio, onjo, liken. Horrek hiltzen juten dizen egin, eta arroki gerua eta gexa apurtzen juten da egin, beste izaki bizidun batzuk agertzen juten di, struktura komplexuko barakarrenak. Eta hori garatzen juten da, ez da bardine prozesu edafogeniku emoti malda lau bat, maldaik ez dakarren lautada baten, ero maldirakarren lurtzoru baten. Eta azkana, bost, eta da denpori. Denpora asko da lurtzoru bat sortzeko. Klima epeletan, Euskal Herria izan leke moruko leko baten, egun urtin zentimetro bat garatzen di. Eta klima hotzetan, zentimetro bat garatzeko 1000 urte berdabe gitsi gora bera. Hau zera lurtzoru, isaleikera, tipiko bat. Gainazalin, dakau horizonte bat ilunaua ikuste zuena, horrei deitzez hau A horizonti, gainazalek izaki bitzi duena gorpuzkin guzti eta horbelak hor metatzen di, hor usteltzen di eta lurtzorun barreratzen di. Gainazaleko horizonti A da horizonteik emankorrena. Gero behiren eukitzen dago B horizonti, duiazinen horizonti izaten dana, gorko mineralak disolbatutakuk behian metatzen juten dizenak, eta behian dakau C horizonti, justo arrixean gaini neoten dana, eta arri intemperizau. Hau, lurzoru hau sortzen hasi zanin, gitxi gora bera reglik markatzen, 80 centimetro sakon dauke, ondala 4.000 urte, hau sortzen hasi zanin, Egipton piramidik eraikitzen eguazten. Honek lurtzoru honek 50 centimetro ukani, Erromako Koliseu eraikin ben. Ondarru sortu zanetik eta ona, hobeto zan da, 14 centimetro lurtzoru sortu bi. Eta beste 3 centimetro gexaua, Elkano eta Kolon, Ameriketak zerrebili zinetik. Gizaki seiargirea jazanetik eta ona, zentimetro bat ekoiztura, eta eurik biltzen hasi ginenetik 3 milimetro. Baina segun dezagarru leke. Berdinatik lurtzoru guztik, ez. 5 faktore formadore diferente erakagoan egin, eta euren arteko interakzio guzti kontutan hartute, ez zileik ez lurtzoru guztik bardinak izan. Lehenengoko faktori arrixe kontutan hartute, arrokak zailkatzen di, arroka igneo, sedimentario eta metamorfikoetan. Jesus, gualtza. Igneoak isen labatik datozenatik, volkanan labetatik datozenak. Eta iseleik ez basaltu, ero granit, adibidez. Ikutzen juti nahi dut. Ikutzen juti. Gero, dakauz beste bat dizenak sedimentaxu, horrek sortzen diz, partikula ezberdinak metapute eta presinioiaz. Lutita bat iseleik hau, guztinak karrena. Honetauken teksturi askoz defina gara, sedimentaxuk. Eta hau, eta hau bai sedimentaxure aukara rixera arnoku. Eta metamorfikuk sortzen diz lurrazpixan, presinoi ero temperaturin eraginez. Marmola isaleke metamorfiko bat. Orduan, horrek arrokok euriuraz eta hotzaz eta beruaz apurtzen juten dizen egin, sortzen di partikula diferentik. 2 milimetrotik berako partikula konsideratu guk, lurtzoru baten ehunduri edo testuria txiberbatzen dagoenin. 2 milimetrotik bera, dakauz, are, limo eta guztinak. Guztinak, di 2 mikratik berako partikulak. Imaginatu xixaleikela guzti bat. Guztezu, Bale, hau xixaleike guztien bat. Guztiak oso beraz izatizte karga elektrikoak erren. Baina holako xe tamainura karra. Erdiku, limu, duz, 20 mikratik, 50 mikra. Eta,
Hau ikuste zuen bizkat. Hau bisa leike 50 mikrako limo bat. Areak duz 50 mikratik 2 milimetro. Hau, itxelik, 150 mikra dakarren are bat, are fin bat. Zea, da 2 milimetroko are bat. Orduan, lurzoru batek olako partikulan hartin dakarren nahasketin arabera, eukiko erau beran ez nagoarrexak hasiera baten determinatu. Lurzoru areatxo batak hauenin, ez ikusuan, partikulak handitxau batein, eta partikulan hartin huekuk gelditzen di. Horrek huekuk diz makropoluk, begibiztaz ikusten di. Horrek makropoluk hasi gordeten dabe lurtzoru baten. Zestustraxak azteko be hasi berdabe. Baina honek poluk ez digai ure eusteko. Akorda, plaire jutezazen irolato bat etorten danin eta juten danin, urazetxen dago. Hundeia, hona ure gotaten borok, da azpixen zuleukiko bagenduke, frun, ure jungo litxak ez. Honek lurtzoru honek ez dauke ure eusteko ahalmen handirik. Ostea, dakauzen partikula gexenak txikis apari, guzti apari, hemen begibiztaz ez guziolako huekoi. Hor, partikulan hartin sortzen dizen tartik, huekuk, diz mikropoluk. Eta horrek, ez di oso onak hasi eusteko. Ze ure botaten batzagonei lurtzoru honei, horrek hueko guztik urez beteten di. Eta haseik ez da gelditzen, eta sustraxo guzti dutxen di. Orduan, lurtzoru egokixena, landaran askuntzako, da dakarrena partikula handixak, ertainak, eta handixak astu hozta, Danan arteko nazti dakarrena. Ze hau etxen boro, poro handixak makroporupe baraz, baina poro txikisape baraz. Tordun, poro handixak lagundukura be hasi gordeten lurrin, eta poro txikisak ero mikroporu lagundukura be ure gordeten. Olako lurtzoru bat, hau xira ontxezpegoten, olako lurtzoru bat izan leike, kambizol bat. Hau xere lehenko guin dixe. Kambizolak diz oso lurtzoru honak nekazaritzako. Dakarrelako testura egokixe, birdan hasi eta birdan ure. Eta gainera sakonera ederra. Gexenak nekazalurrak esaten di. Leptosol bat barakau, diz oso lurtzoru azalak. 25 centimetro sakon gexa ez. Eta horrek okatzen di normalin, mendiko gainazaletan, horretxetxin marrazkik ube, kalbure. Hirugarrena, diz potzolak. Potzolak diz oso lurtzoru areatxuk. Orduan ez dakarre ure usteko gaitasun handirik. Eta nekazaritzako ez di oso egokixan, ze ureztatze sistemak biko leukiez. Gleizolak, ikuste zuen marrazkikupe aleta daukez, hor nera esan oso guztin kopuru handixeak garela. Eta urteko sasoi handixetan, luzarotan, egoten dizela urez saturata. Urez saturata ez da zenin, oso egokixatin nekazan lur moron. Baina kontu ze bire beran kudeakaketiaz. Ze traktorak sartzen boro gor, urez betaranin, kalte handixak inginkez. Azkanak, diz bertizolak. Bertizolak bebai diz oso luzoru bustintxuk, baina dakarre bustin oso berezixak. Handitzen eta kuskurtzen dizen bustina takarra. Horreko suposatzen dau, eurak kudeatzeko momentu be, kontu zeuki birdela. Erosten momentukan ez zileik ezartu makinia zurra. Eta hon ez putzuen bortai gure eratean buskatzen. Deskantzo bat etxeko ezazten bai, eta 10 minutu barbaro jarraitxuko. Materia organiko galeri, trinkotzi,
konpaktazio hori, luiziak, edo lupesak, zigilatzea, hori ere hormigonatik, biodibertsitateen galeri, kutsaduri eta gazitzi. Nik gaur baten zentrakona, igaduran, zehatxik. Igadurin ondoritxoz, galtzen da lurre, ezin jogolako berreskuratu. 4.500 urte garatzi kostakon lurtzoru bat igadurin ondorixoz galtzen boro, ez da bueltek. Eta zer da igaduri? Igadurire euriurak jausten dizenin, lehen esan daku, partikulak lurtzorun joten da benin, partikulak soltatzen di, eta maldan bera beste leko batea garraiatzen biz. Garraiatzen dizen lekun arabera, nun depositaten dizenan arabera, horrek eukileke eragin bat, ero beste bat. Erreketan depositzaten bariz, geure urkalidadien dauke eragin zuzena. Lurtzoru bat igatzen da igatzen da gainazaleko horizonti. Han ezkerreko irudixen agertzen da, horizontik, AH, B, B eta C, lehen esan dauen hiru horizontik. Igatzen hasten bara lurtzoru bat, lurtzoru galtzen hasten bara, gaineko horizontzi galtzen hasten da, eman korren arana, eta igatutako lurtzoru batek dakarren janarixe ekoizteko gaitasune be, zatixe txikisa gora. Eta hori ondiok angesa igatzen bara eta degradaten bara, horrek eukildeiken gaitasune elikadurarako zatixe txikisa gora ondiokan. Hiru igadura mota definiten diz, euran grabedadin arabera. Igatzen hasten da lurtzoru bat, dakau hasten di partikulak mobiuten, eta urak eurixetzen da beni beran bidietzen juten da, eta horrek etxen dau zurko batzuk, eta amatxueran horra zurkuk etxen diz zatixean dixau. Lehenko igadura motia iditzen gauko igadura laminarra, eta horrek hasten di lurtzoru gainazalin partikulak, are, limo eta guztin partikulak mobiuten, soltera zelako ja. Bigarren araia hildo erako igaduri, eta meina ikustezu zelan hilduk markaten dizen, eta landaretzi bezatixe txikisa guaran. Ze hor ja arroki biztaratzen hasten da, eta hor izaki bizidunantzako baldintzak, bizi baldintzak zatixe gogorra guari, eta sistemi askoz be pobriagoa izaten da. Eta azkan aiara karkaba, erako igadura. Eta hor jatzen dizen zuluk, ja hor ez da, ez hemen behian, lurtzoru guzti galdure, eta hor ez dauke bueltek. Igaduri azberbaitzen duenin, lau faktorek parte hartzen dabe igaduran, lehenko gure klimi, eurixe, zein jarrea zetzen daben eurixe, bigarren ara lurtzoru moti, ze proportzinoi dakarren guztin are eta limo gexen bat, hirugarren ara topografisi, maldak, ze aldatz dakauen, eta ez bakarrik angelu, maldan luzeri bebai, eta azkan ara landaretza moti eta kudeaketi. Igadurin aurreko urrakortasunero, sensibilidadin eiroguenin balora eskualde baten, adibidez erkidegun, kontutan hartzen dauzen aldagaixati berezku. Eskualdinak berezkut izenak. Klimi ezin dugu aldatu, lurtzoru motak ezin dugu aldatu, eta topografisi ezin dugu aldatu. Landaretzan boti eta kudeaketi bai. Orduan, eskualde batek igadurin aurren dakarren sensibilidadia txiberbaitzen duguenin, da klima, lurtzoru mota, topografisin arteko interakzioi. Eta ja, igadura reala txiberbaitzen duguenin, de landaretza moti eta kudeaketi sartzen duguzenin. Ze estaldura, baso bat etakarren estaldura moti, ero nekazalur batek etakarrenak, igadurin aurren dakarren portaeri guztiz ezberdinera. Hemen aurkezten duten mapetan, agertzen di, hameian, Europar Batasunak inako mapa bat, Europa guztirako, 500 metroko bere izmenaz. Eta horra agertzen di, euriuran energisi zeinan, Europa mailan. Urdine, zemat eta urdinagoa, euriuran injarra handixagoara. Hor ikuste zuenez, Bizkaiko golku, dana agertzen da urdinez. Kukin joen ara, gure azmuzan, erkidegoako horretxen makok, berton dakauen informazioa zera ikitsi. Gero, erabakisak hartu berdabenak, dakau informazioi honen oinarritxute hartu alixateko. Horretako, erkidegun sakabanatute eguazen da zen, 81 estazioen meteorologiko hartu rauz, eta azkanengoko 10 urtitan, 10 minutu ero eurixein jaben informazioi guzti jaso, eta hori modelizaro
matematiko modelizara be, eta erkidegoko mapia taro. Hor ikusten da, zelan mendebaldetik eta ekialdea gradiente batak hauen, Donostialdien tartikutzan euri gexagoa etxen dago Karrantzan baino, eta iparraldetik eta hegoaldea be, zelan gradiente batak hauen. Hemen behian agertzen dana Artibaire. Eta Artibai eskualdin ikusten dago zelan, kostaldetik eta barrurutz gradiente batak hauen. Kostan euri gexagoa etxen dago barru baino. Jarri gexagoaz. Lurtzoru motak. Han agertzen dabe bai, Europar Batasunak einako mapi, eta hemen geuk einaku. Hemen hau mapi, hau goxandanen mapi etxeko, erabili dauz, neikerren azkaneko 25 urtin jaso dauzen 12.000 lurtzoru lagin. Euran analizizak juten etxen jungazenak, bai testura, bustin are eta limo proportzinoi, eta bai materia organiko. Torren ondorixoz, garaturau hoxe mapioi. Eta hor ikusten danara, kolore morea, bustin eta limo gexau arakarrenak. Eta horixak eta urdinak ondar gehitxu arakarrenak. Ikusten danara, orokorrin erkidegu oso lurtzoru pixutxu bustintxutak hauzela. Area txutizen lurtzoruko oso gitxibizela. Eta Artibai behatzen boro, ez da excepzioi bat, dakauz orokorrin oso lurtzoru pixutxuk, oizeaz mugandan zonaldi hor behian agertzen dana, hoxe agertzen da bizkat hori xaua. Eta azkanengoko faktori urrakortasune aztertzen dagoen inde LS faktori. LS faktorire, hoxe, ze maldarak hauen eta ze luzera arakarren horrek maldok. Han ikusten dozue, Europar Batasunak einako mapi, eta urdinez agertzen dizen zonaldi diz maldatxuenak dizenak. Pirineuk, Pikoz Europa eta Alpik batez be. Eta errixan geu. Zer geu be oso maldatxua. Guk harturau modelo digital terrestri, Euskal Herrixan dakaguna 5 metroko bere izmenaz, eta garaturau LS faktori erkidego osoako. Eta ikustezu ez zelan, Bizkaix eta Gipuzko orokorrin oso urdinat izela, oso maldatxut izela, ez da nobedari. Eta lauak agertzen gazkun zonaldik hor, naranjan agertzen dana, horire Arabako lautadi, Bilboko itxasadarraan, eta Urdaibai pixkat. Haude Artibai. Artibai agertzen gazkunera bebai, errekin ondun duzen lurtzoruk dizela, edo malda txikixinak dakarrenak. Eta oroar, ikusten dut oso ondo ikusten di, errekastuk nundutu zen, eta euren maldak, magalak, albutak dakauzenak, zelako maldatxuk izan. Hori dana kombinaten duenin, sortzen da hause. Haude, erkidegu dakarren igadurin aurreko urrakortasune edo sensibilidadi. Oso altu. Gorrixe, oso altu, horrek zen dauzan euri asko txen dau, lurtzoru guztintzutak hau, eta maldatak hau. Ez da izan berro soliztu ondorixua duteko baina, mapa baten ipini bizan. Hor ikuste zuen ez, Bizkaia eta Gipuzkoa oso urrakortasun handiko zonalditiz. Arabako lautada oso urrakortasun txikixenak arrena, lurtzoru sakonagoa eta karrelako batez be, eta laueralako, eta euri gitxia txen dabelako. Eta Arabar Errioxan be, zonalde batzuk, igadurin aurreko urrakortasunen ertaine eukileikenak. Artibai behatzen boro, korxe. Hor ez da dudaik. Hortxe agertzen da Markinako inguruko zonalde bat bizkate hobeto txua ero, baina bestelanik igadurin aurreko urrakortasunenak hau oso handixe. Argazki xakarkaten jo gure igual. CP faktor, izterrein inke horren aurren. Berez dakauen sensibilidadi igadurin aurren oso handixera. Baina barakau tresna batzuk hori kudeatzeko. Eta horire, ez talduri. Zer landatzen duen, ero zer lagatetzauen hasten deko bakotxin, horrek mugatuko rau, benetan ze igadura horakauen eta ze sedimento garrai horakauen maldan bera, ze lurtzoru galtzen duen. Torreaz lotutako zerbitzuko sistemiko guzti. Irudixak behatzen bozue, han agertzen gatzue larre bat, behian agertzen da garizko zoro bat, hau de maakti bat, hori patata zoro bat, albundak hauena pagadi bat, lehenko argazki barren artikutza, goxantak hauena eukaliptadi bat, eta albundak hauena soildutako pasolandaketa bat. Honek argazki xauk behatute,
begiriztakure hori ikusitxe, eurixetxen da behenin, erabilera bakotxak lurtzorun babesa ezberdinera da. Babesik handixen ezkeinikora ben baso lurtzoru erabilerire basu. Lehen esan dauen atxik. Baso batek daukelako gorbel geruza potolo bat, sustrai sistema sakon bat, eta ondo egituratutako lurtzoru. Torrek baimenduko rabelako, eurixetxen da behenin, naiz eta indartxu jauzi, horrek partikulok ez soltati eta ez ligatzi bandan bera. Maaztixak holan barakauz, hilaretan kokatute eta erdixe utzik, eurixetxen da momentun hor hilaretan dakauen lurtzoru guzti soltatzen da eta igatu itxen da. Horrek ikaduran aurreko babesa ez dauke oso handixe. Patatak, ez dakarrera ikuste zuenez, eukibaben probaten da bizen teknika batzutan olakutan etxen danara, tartitan lastu bota. Zer lastuk ze etxen dago, borbelak etxen dagoen efekto bardine. Eta horrek etxen dago eurixe jauzen danin, horrek partikulok ez soltatik eta ez juti erreketa. Garixak, ertaine, eta han olako soldutako argazki bat goxan ikuste zuena, algoi barreko pinadi bata, aurten botara bena. Eta olako malda bat barakau, hor eurixe etxen da benin, horrek ez dago abesten ise, eta euri urak soltatzen da partikula guztik, igatu egoriz, eta lurtzoru galtuko dugu. Haude Artibaiko azalera guzti, basoz ez talitxeukiko bagenduke. Lehen gorrix izan eta hon urdinera. Horrek zen irago esan, benetan basu eukiko bagendukez, eukiko gendu nigadurik oso txikixi izango litxakela. Baina baraki hau ez da larreala. Hau utopisa bat, Artibai arro guzti sekule ez dugu eukiko basoz ez talitxe, errizik eugortxe bixi bazelako, batez be. Eta beste gauza asko horrekar mantendu berdizelako lurtzoru erabilera guztik. Hau ez da holan, eta dakauen azalerin zati handi bat basoz ez talitxeak hau, eta horrek laguntzen dau. Baina beste zati batzutak hau, ez da raru zen, mulako hau seguruna ez gatzuela batxen raru, nire. Ba horra hainbeste lur da. Hainbeste lur, eta nun hundik eskapara. Horra ez da, ja, kasualidadez, ez? Orduan, 2016an geunkan, arrun geunkan lurtzoru erabileri kontutan hartute, enjot barriro mapi, eta horri ikusten da arara, arrun orokorrin urdina agertzen dela. Igadura reala, pajure, zehatxi gexen bat. Hor urdinez agertzen da zonalde gexena, dizelako berroi urte baino bexabarak arren pinudik. Ondala berroi urte ez dizenak ikutu. Baina gorriz agertzen dizen punto guztiek, diz arrasetik mozturi zen pinudi guztik. Eta horrek suposatzen dau lurre galdu dela. Eta zer diaino aldaketa klimatiko ninguron. Ze, klaro, amendanin aldaketa klimatiko peragin erauke ikusi zuen ez bai, lurtzorun faktore formatzaile bat da, igaduran parte hartzen da den faktore bata, eta aldaketa klimatiko baraki hau, bai euriurak eragingo da bela, eta bai temperaturak bai. Hemen grafikutan agertzen dizenak diz, ezkerreko alderdixen agertzen diz temperaturak. Han diz 1971 1980 urteako, 5 gradutik gora urtintzir zenbat gradura zen akumulata. Dor, zenbat eta gorrixaua, epelaua. Zenbat eta hotzaua. 5 gradutik gora zehatxik. Aktibidade biologiku 5 gradutik bera paratzen dalako. Izaki bizidunak 5 gradutik bera, ez du funtzionaten. 5 gradutik gora, aztenga martxan. Bigarren grafikun agertzen di 2009 Eta hori ikusten da, gorritxuni gerua eta handixaguara da. Hor bari uste pasaten. Eta behian agertzen dizen grafiko bisak, ja simulazioitiz. 2008 urtin, eukigeinken estenazio diferentitan, 4,5 egoerire, zeo zerretxen borou aldaketa klimatiko frenateko eukigeinken temperatura igoeri, eta 8,5, enzentle 8,5 agertzen darara, gaur egun inborun jarraitzen borou, ze gertalaikean. Torrek ikusten dozuenez, hor ja gorritxuni desientan dixauara, torrek suposatzen dau, temperaturak gorutzen gora bela. Temperatura gorutzetxen barabe, 5 gradutik gorakuk, evapotranspirazioi, landarik evapotranspirazioi haude, zer dixen handixago esan gora, ze bero gexagoara. Horrek suposatzen dau,
ur eskasixe be handixago izango dela. Ze ur eskarixe landaretetzin aldetik handixago izango dela. Eta bigarrena da ezetasun defizite. Barriro, 1971, 1980, urdin ezagertzen denara, urte guztintzir, ur defizitik ez dakarren zonaldi. Eta hor ikusten denara, bakarrik Arabako hegoaldin agertzen dela bizkat defizite. Baina ja 81, 2009, tarti behatzen borau, hori zonaldioi iparralderutz mobiuten azten da. Eta simulazio itxan sartzen da gaia, zeo zerretxen dagoen aldin, aiaten da, Gasteiz ingurure, gitxi gora bera, ja lehortik jasaten da bene zonaldi, eta isestu guenetxin egoeran, horria ur zikatik eukileik ezen zonaldi, zatixean dixauera. Orduan, aurre ikuspenak ezaten da benen arabera, aldakleta klimatikoa ezker eukiko guela lehorte zazoi luziauak, eta gero gainetik eurizaparradak bortitzauak izango zela. Horrek suposatzen dau, R-faktoril den agerturana, mapan agerturana igaduran, ondiokan altu hau izango rala, eta eukiko eragoen gurrakortasune igaduran aurrin handixago izan lehikela. Orduan, ondiokan nabarmen haua gelditzen da, landaretzin kudeaketan lurralde antolamendun, zeo zerretxi derrigorrezkurela. Eta hon guztako lezteke amaitzi zeo gai hausi bideo ipinitxe. Haure Enrique Astola, Elgetako gizon bat, 1922 urtin jaio zana, behizu bazerrexan bizixan dana, eta berak esplikaten dago bideun oso ondo, zer den lurretia. Lurretia zan, zan. 20. mende hasieran, Euskal Herrixan ipar isurialdin, Atlantiar isurialdin etxezan ekintza bat, aldatzan diko lekutan. Eurak bazerrixan biharratxen menin, konturatzezin, lurtzoru goldatzen zitsuenin maldan bera juten gakoenela. Eta eurak oso konstientezin zelan hori lurroi ezin bengaldu, zer zelan ikurrengoko urteko guzti txikixago izango zanela. Eta orduan guztiz ezoi amaitzezan, etxen benazan, maldin behian etxen ben pareta bat arrizku bertan lurre parateko, eta guztiz ezoi amaitzezan etxen ben hori lurroi otzoretan jaso, eta barriro maldan gora altza ekoizpena ez galtzeko. Horrek zer nahi dago zan, eurak oso konstientezin igaduri zer zan, eta hori lurroi ezin denela galdu. Desente pasara, hortik. Gaur egun indakauen ezagutzan maili, ez da eurok eukena, eta guztien dut, barakauela gaur egunin erramintxak, honei buelti moteko. Lurretik izan. Lurretik aldapetan lurretik goldiak nire beti labratzen da behar bat da, lurretik izan, zolanean. Hori nik utzi zetut, nire lurretik izan. Bai, nire lurretik gero goi, baina nire lurretik asko zatea, lurretik izan, zolanean asko. Eta zelan etxezan? Zestoka. Lurzestu egin, arnean batzuek lurzestu, zera esatea, zimetzezko zestuek. Alako betetzen batzuk, zolo arnean. Beste batzuk kate egunean katzen. Bai, egunean katzen. Hori... Beti... Urtia? Bai, batzuek... Gero bai. Guk behizun behar, alta zeinen lorra, baina... Kane behin. Bestikoa ganuak, ganuak gutxuera eta bestikoa lurra, lehia, narrien. Betetzen zan barnean da, eta guenea tokzan lehioa kabiekin, joreakin. Alde batien ganuak gutxuera eta beste bestikoa lehatzen zanean ganuak gatu, eta errez iruli behinoa mafia batekan egur bat zartza ikaz, horpia iruli zango nian da, hartzea. Ganagoak horrei hau zerekin eta ganagoak gutxi bera. Ganagoak gutxi bera. Ganagoak errazatu zango gutxi bera, da, bestikoa lurra, murdua. Zestoka, otapa zestoka eta berroi kemaltze bezen zelur, eta berroi zenez. Murdua zezan. Hemen aldapia asko, Aldapia asko eta lurra, zabia asko. Asko, abezan lurra zezan. Urteo, pitxia komunikia, urte bat, giroik ezaguelako, guztuzia alako esinin, ja, urren gurtian gehitxuan, zabia gau. Da, zolo garnean lurpili eta zolo gunean gazteak izan. Bai, hori bai. Hone,
Gero atzenien labortziak gutxitu zen da, labortziak gutxitu zen zarixan ez da gori faten dira eta zarixak geldi. Eta mugak eta bebek zein dut dira esate ziren? Labortzia utzi zanean, zelaia geldi. Hoi izaten du. Udun. Ui! Ez zer egiten nuen. Listo, matxo. Lurtzoru babestun direla. Ez da besteik, hortixik jaten dugu eta hortixik bisigaz. Franklin Rooseveltek 1927 urtin ezan man, beran lurtzoru zuntzitzen man nazinoi, beran buru zuntzitzen manela. Besteik ez. No usago, no? Sí. Eskerrik asko, naia. Asko guzti azta. Asko guzti azta. Eta bakak ez galderak, baina lehen jentia dimotza aukeri galdetzeko eta usen mikro dugu zuen. Así que... Ez baja ere niri, gero altzateko jai. Eskerrik asko nahi. Pentsatzen dut naztain gazela eta lurraren jabik bezala ikusten dole geure buru. Eta ez lurraren kudeatzaile bezala. Orokorri. Eta biarra da eskubidik alboan bete beharretaz. Bai, hori jatzen baten legedixan arabera, ezta? Arazo bat hoixera lurtzoruk ez daukela Europa mailako babesik. Urrak direktiba marko dela guak, ez da ikasena ezaten da muskuraz. Bada, uran babeseako normatiba bat bara eta asin kalidadeako normatiba bat bebai bara. Baina lurtzorun babeseako legedirik ez da lortu, aprobati. 2006 Europar Batzordia alegin juzan proposamen bat einban lurtzorun babeseako legedi bat aprobateko, baina 5 herrialdek beta einben hori. Erresuma Batua, Frantzia, Alemania, Austria eta Holanda. Eta orduan ezan lortu hori legedixoi aplikati. Eta Alemanik einban kanpaina potente bat zan lurtzoruk jau irauka eta lurtzoruk ez da ikutzen. Eta orduan ezan lortu aprobati. Eta 2014 urtein Europar Batasunak ja legebiltzarretik baztertu eman hori proposamena ikusten benerako ez alazepulea onartuko. Galdera esan. Neu bat. Zeudu, ate mikro dugu zuen. Ez da iberda mikro, zuten da? Bai. Lehen atazu argazki bat, zelan pinixi bat mostura guen da, lara kalbo, nore morun. Eta, klaro, hori urrego zaparren etxen dauen beruz jautzen da. Ni zalantziakat, horrezpa zen betiko gobernu ez, piso bakotxen ofizinista bat, da bakotxe haindu desbardinen motetza lurran jauiai. Zer ni beti entzun dut, pineixo batero bakazu, obligata zazela pinuntak terreno guztik garbi eukitxi. Ez lartzaik, ez vegetazioidik, eta nahi berde pasiateko morru. Gero, klaro, pinio baitxe zuenik, gatzen da zuri-zurien di. Zuri pinio tartin, lartzaz beteta gongo bazar, lartzaz ziozela onduko ban horrengoko pinuk aziartek. Eta, klaro, bakotxe preocupako gauza batea txik, dizta izuatxik. Hori bebai, legedixan hartin bebara zeuran arteko kontraesanak, eta hori ez da, hori nik ulertzen dut bebai, lursail batak errenan hartin hori gana koordinati, ez da larrezan. Baina, pinudi baten kasuna da, 40 urteko pinudi bat, ez da ez derrigortutea, garbitzea. Garbitzen barabe ordain utxetze horrek lanok, hori olantxen da, baina ez da ez derrigortutea.
baina pinudi bat mozten da benin, arrazetik, danak alda batean, zuaitz guzti botaten da benin, hori atateko, hori egurroi menditxik atateko sartzen dit lehen traktorak, eskiderrak tengaraka ataten da benak egurre, tengaraka ataten da benin hori egurroi, ja, lurtzuru arrastraten eduten dabe, eta behin hori da noi ataten da nin, lurtzuru urrengoko lanetako prestatu etxen da. Eta prestaketi be, makina isan pisutxu ibiltzen prestatzen da gaur egunin. Eta horrek suposatzen da, horrek suposatzen da, horren prestaketin helburure berez, zegusesune, larrak eta eoleik ezenak eta horre eoleik landare dixi eta landak eta barrixan arteko kompetentzixi murrizti. Baina garbitzen da beni, ze makina ibilira benan arabera eta noiz zarturi zenan arabera, gelditzen da, holan, neuri baso jabe batek ezaztan morune, eskatzan lez, ero, zikin hau esango litzakena, ero bedar gehiago ez esango litzakena. Olako malda handi batakarren kasun, gu beti proposatzen dagoena esaten da, arrazetik ez mozti. Horren biko litzaken basogintzi, beste erabateko basogintzi esango litzake, lurtzoru sekuleak soiltzen ez da bena. Eta beste erabateak kudeatu biko litzaken, Suizan eta etxenan estiloa beste erabateko kudeaketa baten berresetan malda handiko lekutan, olako arazoik ez eukitzeko. Abono kimiko eta pestizidak ikusten dizu, abono kimiko eta pestizidak ikusten dizu, lurzorua. Bai, guztiz. Horren arno, multinazioa da manejaten dabe. Horren aurrentzik? Bueno, a ber, baso lurtzorutan, normalin ongarrizti oso txikixeten da, nekazal lurretan gehiago izaten da. Nekazal lurretan atzan baten hor, behaminek ez da denboron, jabe bako txakera bakitzen dago zer botatetzen beran tomatiai. Normatiba bat ez iztuten dabe bai hor, eta abono kimiko diz, abono minerala, suposatzen da zela eskuragarri, landarik bertan momentun xurgatzeko. Abono organiku botatezunien, hor lurtzorun da zen izaki bizuruna, mikroorganismuk eta hori materia organiko guzti deskomposatuen berdabe, landarintzako eskuragarri biltzeko. Gatzan baten hor da, ongarriztatze kimiko edo minerala erabiltzen mozu, gehi, goldatzen hasten bazaz, lurtzoru kuten da beti pobretzen. Gehi, pestizidak biltzen mozuz, ja, hor ja, kontaminante punto bat bebai eukizenke, eta hori bebai arrisku bat, bebai lurtzorun osasune eta lurtzorun funtzionamentu gokirako. Europar batzar hori kondala, uste dut pasan urtean izan zanela, eta bebai olantxenik nekaztan lurretako toxizitate mailin arabera, eta ikusten da zelan mahastigintziaz lotute hor barela foko potolo bat. Zean produktu asko biltzen dabe ardaue ekoizteko. Horretik munduna hiltzen da bena. Multinazionala, aurra. Beste galdera bat akau. Bai, behatu, ontsa momentu, hamen ingurun, beste pinora bize baitxe. Bai? Zara, onura garinen? Ingura guzti da bizo. Bai, gure kasun bai. Ontsa momentun, ingura guzti da bizo, hamen esaketan, pinura baitxe. Ez da etxetan hori izan da belako binala, ez da la, ez da izan bat arteko eran onura bat izan, ez da modu, etxeta behin bero dara gehatzen da. Ez bizta pagar bat egote, baina modu ditan du. Son dut, bizkerrak. Bai, egizera da neuribe, asko arduratzen da ben gauza batean nego hementxe bizina zelako, Artibai justo izan da, banda marroik eta banda gorresa jora ben foko potolo bat, hemen zona zero morun izale ikena ez da. Torrek zer suposatu nago, baso jabe asko aziriz euren lursaiak mozten. Berez, baso jabe batek bizkaxan, legedixan arabera eskatzen da benin baimena lursail bat mozteko, eta diputazioek onartu bitza, hori mozketioi. Diputazioen ardurire hori era ordenatu baten etxi. Gaur egun indakagoen legedixan arabera baso jabe batek eskatzen da benin baimena, eta moten batze baitxeko, dakar urte bete hori basugoi mozteko.
Me igual dut zuzua. Pinua gauze baten, eta proposamena da, eukalipto sartzea. Orduan, nire galdera da, pinu metodak eta ez dela zuzena, lurzoren mantenimendurako, baina ez pasatzen da eukaliptoa. Basogintzi eukaliptadi baten eta pinudi baten oso ezberdinera. Pinudi baten luzeri, mosketa luzeri gaur egun inde 40 urte bitxu gora bera. Eta hor 40 urtin, pinudixaz batea, beste hainbat landare garatzen di, zuhaitz, zuhaiska eta bar. 40 urteko pinudi batea jute mazaze ziurrenik begian, pilo bat aritzen gori, elorri zuri, azpixan baso bat eukizeinke. 40 urtin hori mozten danin eta argazkixen moru laten barabe, goria beste arazo bata. Baina, eukaliptadix ez berbatzen daugenin, eukaliptadixan luzeri 15 urte gure egitxu gora be. Orduan, 15 urtin behin mozten dozu. Ez dutzazu moten ingurun eukileiken beste landari eta beste izaki bizidun guztisei, pinudi batean eukileiken denpori garatzeko. Ze gainetik, eukaliptadi edozein zuaitz, ez eukaliptu bakar, pinudi baten bebai eta aritz baten bebai, gazti eta umip bebai. Azten gazenin, jasoten gazenin eta azten gazenin, konsumiten dagoen elikagai kopuru eta ur kopuru landare batek, haundixi izaten da. Azirako urtitan askuntzatazio oso haundixi izaten da. Eta zemat gauzixagoa zarragoa etxen da mazo bat, berane kontsumu bai elikagaixana eta bai urana juten da, ez da izaten. Gortu zuk eukaliptadi bat landatzen dozu nire eta azten da txupaten. Ama urtin behin mozten gozu. Barriro zerotik azteza, eta barriro hortxek mantentzezu ziklu. Orduan horrek inguruniei eskaintzen dutzan presinoi handi xauara, pinudi batek eskaintzen dutzan. Nik galdetik bide bat etximen, justamente bai bat egin gara, horrein banda marroia gorriak zehera ginean garen, eta besti jauia zenadik erakundi txikizalik zertzuk arboa zarkulege barrun. Bizkatu ontsa azken hoko galderak egin izenak ez da. Da, klaro, bat eta sartzen dabe, nahi dabe, baina, klaro, orduan da eragineak horren lurrain. Erakundi gizialik egin hor, eta, bueno, da maitzeko jake bestin jarraipenaran, da, belitxutera zela, ez da, gauzak eronuantza botazala. Baina, bueno, ez lagateko horrein, zegarakia bostadu bakotxa beran interesak egiten dauketen etxen dabe, ez da. Baina, bueno, horiak totalmente maztertutera, ero urreko bateako lagatara. Baztertute ez da, Europar Batasuneko ikerketa zentru gaina, pilo ikusten duzuen, horra gertu izen mapa guztik pinirotenak Europar Batzordik garatuteraz, batez be oso arduratu delako JRC da Europar Batasuneko ikerketa zentru. Eta handa zen ikertzaiek begibisteko ikusten dabe lurtzorun ingurun asko enberdela etorkizunen eiboro bermatu. Eta orduan baztertute ez da, aldaketa politikoa moten dizenin egoera sozioekonomiko aldatzen dani batetaki, ez da, hori ezin dut erantzun. Eta espezizia dutute esan ez tasunez, atzan baten guk neikerretik beti, gure gomendixu beti izaten da, lurtzoru lekuan lekuko basogintza. Ez? Eta horrek zer nahi dugu esan. Lekun behatzu berdugu ze lurtzoru rakarren, ze klima rakarren, eta ze espezie juleiken ondo. Euskal Herrixan, orokorrin, isedan juleike ondo. Ze lurtzoru ez dian txarrak, nahiz eta bizkat astunat izen, baina kontuz trataten goru. Ondoraz, eurixerak hau, temperaturiak hau, hazen egiztu zatik, muneko lago ikonenara. Ez? Ez da gau dudaik, holan txinite. Orduan, espezialdetik isedan juleike ondo. Gero beste konto bata, merkau zer dinon. Eta niri hon baso jabe baten aldetzen, bazta, zel aldatu nahike nire lurtzorun. Nik esango dut esan zen dutakasun, zelako lurtzorurakasun, denik esango dut zerra zileiken. 40 urte barro industrisik zer erosikotzun, ez da.
arrola batzu sartu nik ez igual, hortxe? Bai. Eskatu usteko pareta, sartuko berez barri. Bueno, galdera xauaik ez para, txalo behar bat emogotza hori nahi. Eta urrengoko, bueno, normalin guk juriuan amatxutzen dugu, baina aurten ez. Aurten juliuan lehenengoko azkin ilan iruan beste itzaldi bat eukiko azkana, duda aurretik. Eta zer da lata? Harinoan egin duen ekarri. Eta hori pertsonio izan da Juan José Gómez Cadenas. Eta Juan José Gómez Cadenas, orokorri, pues ez dakit zen. Nik nuklean bat zautu. Baina hortxepeko zinan ez dauturan, hortxe barran. Ze hau etorri zan, ondarrure honetxepeko zina, 2017ko oktubre, urrixan etorri zan. Zeuki gendun itzaldi bat, Fernen gora beran, akordan ez ez, Pilar Hernández etorri zena. Izan zan, una ventana a lo desconocido, olako, eta berak berbeiban partikulan aceleradora Ginebran dana lurraz pixana, 8 kilometro diametro ben aceleradora, aretxen gora beran berbeiban. Bueno, beran gizon, eta berabe fizikarixera. Eta, kuriosamente, hau gizonoi, da zuzentzen esperimento bat, Canfrankeko fizikako laboratorio subterraneoan, Canfranken dana. Da diriguten esperimento bat ditzen dena Next. Eta, bueno, berez, Valentzia nuen, baina da zuzentzen 80 ikerlari munduko talde bat hor esperimentu. Eta euren helburu demostrati haber neutrino beran antipartikulidan o ez. Neuri barpe barniekatu gazten, Baina hori gaxe justora arrazo itxako bat, aurten kandidatable bat izan dizela, autakia eta dator urteako izaleik ez, fizikako novela irabaztea. Eta hori gizan nahi, Juliuan iruan, ondarrunean gora, horretzen gora beran justo, novela emoleiken na, azplikatu. Laira guten mazaze, eta novela irabazten barau, amutu mazaze.